Personak badu ingurulaz bat, eraldatzeko beharra. Lan hortan noski bera bakarka, hasiko zen tirritarra. Gero premiak haunditu ala, munduak jartzen digun uhala. Lana eta lan indarra, taldean hasi ekoizten eta norki pini zuen marra, batzuk nagusi, batzuk langile, olioa eta oliarra. Kapital eta irabazien edota erabaki guzien, ardatza eta iparra, zergatik izan bakarra. Gerra osteko bailara hartan, abaildurikan gehienak, sirena hotsak lantegitako, sartu irteren deienak. Hori eskatzen baitu industriak, produzitzearen angustiak, sortutako asperenak. Zergatik jardun besterentzako, maiz bestea beste denak, lanak helburu bera ez aldu, nireak ta besterenak. Ariez Mendiarri eta buru pentsatu zuten lortuko dugu, berdinen zutea denak, sirenak ta ez zirenak. Nola uztartu tailer telatu eta eliza abside, egia etzen zalantzan jartzen, ta igualetzen komenire. Lanak egingo zaituzte aske, lana eginaz zerura zoazte, garai bateko izpide. Lana munduan bizitzeko da, ta ez zerurako bide. Nagusi morroi baino hobeda, izan elkarren lankide. Nik hau eta ik hori egintzank, hobetuz gure bizi baldintzak, horrek baini ta bai ire, egin bai gaitzake libre. Lengo auzolan gaurko elkarlan, itzen naste itzela, baina nundatza kooperatiben, izaeraren labela. Mundua izan ez dadin hain latz, persona hartuz beti ere ardatz, lana ulertzean bestela. Askok pentsatuta askok ekin, norabidea bat dela. Atzera inor utzi nahi ezta, aurrera doan tropela. Hasierako sirena hotzen, taupadak segidezala ozen, erakutsiaz horrela, sirena hotz ez zirela.